testu okatera duna da, eta batez ere, ba, bueno, euskararen berreriketaz, hau da, testuen aurretiko garaiak entzatuko zegu, berak ikertu behitu gehien alor hori, Michelenak osatutako markotik aurre, beraz, ez dira betu egin dut gure zuzak. Eskerrak bai antolatzen jiri eta baita jenerreko aizkidei, enfin, zuen aurrean hemen hitz egiteko aukera izateagatik. Nahi nuen etorri lehendabiziko hitzaldia eta espero dut urrengo etera etorri izatea, zorirek ez nuen modurik izan, bat benetan sentitzen dut, zeren eta oso lotua dago aneman zen hainbat kontuekin. Orduan, bueno, alde batetik asumitzen dut zenbait gauza ezagunak direla, esate baterako, ba, gutxi gora bera, en fin, zerekin konparatu den euskara, eta zergatik dauden ongi edo dauden gaizki delako konparaketa horiek, edo horako zenbait gauza agertuko dira, baina ez naiz sakontasunetan sartuko, eta nahi konduke honek izan gauza praktiko bat, nola denbora gehiagir ez daukagun, normalean horrelako gai batek universitatean eman lezake, ba, ez dakit hilabete, laburri bilizkero, eta beste batzuten urte bete, eta gure grafikatzailearekin bit egin urte ere. Ez, orduan, gaur, fin, da, baita bosba minututan ibiltzeko esan didate, eta saiatuko gara. Hor daukazuen materiala hori da, bakarri materiala da, horien gainean ibiliko gara, baina ez da suposatzen, ez horiek denak irakurtzeko, ez hemen bertan azkenengo oharrera nio siatzeko dik dagoenik, norbaiti balio bat inbadio, bero, enfin, bere aldetik gauzak zabaltzeko, ba, bom. Hasiko naiz, buentak ez biltzeagatik, esan nahez, nire zera, eta horti dator tituloa, eta antzera kontuak, nire impresioa, bueno, euskararen inguruan egin diren aidetasun hipotesi buruz oso txarra dela. Zan edut funtsian desbideraturik daudela egin diren saio gehienak. Eta desbideraturik daudez bakarrik metodo konparatua praktikan gaizki erabili izan delako, bestelako erabilina izan gehienetan, baizik eta helburuak, negozio honen helburuak ez direlako garbi izan, da oraindik ere gehienetan ez direlako garbi. Hau da, labur esateko, konparaketa bera eta horren ondorioa diren zailkapenak, zen edut, familia linguistiko diferenteak sortzen direnak zailkapen horietarik, ez dira helburu. Izatekotan ere dira, oso helburu apalak, askoza sakonagoa eta beratxagoa den helburu baten bidea. Gure helburua, linguistiko historikoa egiten dugunean, sorreratik bertatik, historia egitea da. Kasunetan, hizkuntzen historia. Baina, historia globalaren barnean sartzen den lan bada, eta horko zenbait daikutan ikusiko zuen bezala, goi-goitik hasita, ez da gure okurrentzi bat, bi ara baldin bazoazte, esate baterako, gora argita garbi Thomasonek esaten du, ez da bai da importante batean ari zelarik Ameriketako, ba, larogei tamarretan izan zen, bueno, hango izkuntzen jatorriari buruzko zera Grinder eta Campbell eta gainerakoen ez da bai da horretan, ba, esaten digu argita garbi, nolazpait, zailkapen hipotesi bat, berarekin ez dakarrena azalpen historiko bat interes gutxikoa dela gure negozioetan. Beraz, ez garela, bestelako betzez esan da, ez gabiltzala lorak biltzen eta handiak alde batetik eta txikia bestetik, eta horrelako kontuetan, horrelako gauzak egiten omen ziren biologian duela 200 urte, baina gaur egungo biologoen egiteko nagusia aspalditik esango nuke ez dela hori lorak basate baterako tamainoaren arabera zailkatzea, ezta? Edo berdin animalietan ere, ba, tamainoaren arabera biltzea, ba,
Ez dakit, katu bat eta olio bat, ez da? Gutxi gora bera, ba, antzeko tamaino dute. Baleetari gintzat urruti edo debiak. Ba, eraz, bestelako irizpide batzuk dira biologian eta bestelako disiplinetan eta gure nire bai. Orduan, helburua eta horti dator, esan dudan bezala titulua, eta baita ere, hor jarri dudan Karl Rogotkinsen aipu hori, bueno, aipua ez da, berak ez euskaraz bezik, beste hizkuntza batzuetan idatzi baitu, eta gainera pixkat ukitua dago, baina sarritan, bere lan askoren bukaeran, errepikatu izan du horrelako ideia du bat. Ezta kontua, asuntua, da jakitea zer zerekin, eta nik egituko nuke, eta zertarako erkatu. Nolazpait, esateagatik horrela, beraz, batetik daukagu hizkuntz zailkapena, labur beharrez zailkapena berdinduko dut konparaketarekin, gero daukagu berreraiketa, noski hemen aurrerapen bat dugu, ja beste honek pixe egiten duen, zailkapen egin berreraiketara, horrek 0 puntuan jarri izuet gogoeta bezala, historia hitzarekin edo historia hitzaren inguruan gutxienez hiru kontzeptu diferente erabilioi direla eta bueno, erabateko bereizkuntzak egitea ikusi dugunez dagoeneko ez da erraxa, baina komeni da. Alde batetik historia horrea, beste alde batetik protohistoria eta azkenik historia dela. Sarritan dena den historia azkenengoa erabiltzen da baita ere beste bia bere baitan balira bezala. Bueno, definizio hertsia izango litzateke historia horreak ez duela lekukotasunik. Orduan, nola arraio jakin genezak zerbait historiari buruz? Prehistoriari buruz, historia horreari buruz, noski ba berreraiketaren bitartez. Protohistoria izango litzateke garai bat zeinetan badugun hizkuntzari buruzko, guk aztertzen dugun hizkuntzari buruzko informazio bat, baina beste hizkuntza batzuen bitartez. Esate baterako, dagoeneko agertuko ziren hemen Akitaniako inskripzioak, Akitaniera ez da euskal testu bilduma bat. Testu horiek guztiak noski latinez daude. Eta horko zenbait izen, kasuriko berenean, lotzen dira euskal morfema historiko batzuk. Alaz ere, guretzat, 300-400 morfema horiek zoragarriak dira hizkuntzaren historia egin izateko. Erdi aroan antzerako zerbait gertatzen da. Nire deitura bera zuen historialari batek, Juan Jose Maria, esaten zuen, Erdi Aroan, batez ere Nafarroan, euskara iristen zela paperetara gogoaren kontra. Lega, beste remediorik ez zegoelako. Nahiago izango zuten euskara ez erabili, baina ez zeukaten beste remediorik, ba, han benetan zeuden pertsona eta ez dakit ibai eta baso eta mendie iritzeko. Bueno, alaz guztiz, milioiak dira onomastika horiek. Milioiak dira. Eta orduan, badaukagu, testurik ez, baina bai, protohistoria horretan, lekukotasun ugari, inoiz ere ez gu nahiko genuken aina, baina informazio ugari, erakusten diguna, momentu horretan euskara diferentea zela lehen Akitanieran zenetik, eta baita ere gero, azte baterako 17. mendeko testuetan, beriainen Dotreina Nafarrean eta beste testu batzutan aurkitzen dugunetik. Lehen esan dut, euskararekin egin diren konparaketak badaezpada ere pasatu intzaidan. Konparaketa esaten dudanean gehiago zehaztu gabe konparaketa genetiko ezaren naiz. Hori izan baita oraintxu arte konparaketa mota bakarra. Esan nahi da, konparaketak hizkuntzen artean egiten direnak hoien arteko erlazio historikoak zehatzeko, zehazteko. Ez bestelako konparaketak zilegi direna, baina beranduoko direnak eta beste, hoiekin ezin direnak nahasi. Orduan, bueno, desastre bat izan direla, edo hoietareko gehiena desastre bat izan direla, gaur lehendabiziko adibidean bat, baten ikus dezakezu. Zerak Budak, 1950-ean, esaten zuen, horren baten zituela bere harri bitxiak. Ez?
euskara eta kaukasoko hizkuntzen arteko konparaketatik ateratako harribitxia. Hor daude marratxoak dira morfemak bereizteko. Beraz, honek zatituko zuen ihi, ba, ihatxe eta i, edo zatituko zuen ba, azkenengo hitza, asku, zatituko zuen asku. Eta horrela hor dauden gainerako guztiak. Bat a irun, bi puntu berago, daukazue beste pare bat adibide gudaren aberarenak. Zatitzen du motz, M alde batetik eta hotz bestetik. Match aldiz ma eta TS. Eta irizigi, ba, horre ikusten duzuen bezala, i, lizi, gi. Bueno. Motzek ez dauka inongo arrazoirik euskaraz horrela zatitzeko. Ez horrela ez bestela. Ez horrela ez bestela. Azteko gainera mailegua da. Baina, berari komeni zitzaien horrela zatitzea, horko zatietariko bat hurbilago beraz edin kaukasoko hizkuntza bateko berak estimuan zeukan formaren batetik. Matxekin gauza berbera gertatzen da, baina hemen gainera beste asuntua dago, eta da matxek badauzkala beste aldaera batzuk euskaraz. Badauzka biakin, matx, eta baita ere bia eta asperen batekin erdia. Euskalari guztien arabera formarik zaharrena atxeduna da. Berrixeagoa da atxegabekoa, baina biakin, eta azkena da hau. Beraz, honek dauzkan aukerak analizi onterako dira 0 patatero. Alaz guztiz, berari ongi datorkio orain honela zatitzea, naiz eta ezkerrekoarekin egin duen kontrara. Irizigirekin, bueno, irizigi ez dakinarentzako da irazekik lekeitio aldean daukan forma. Honen aukerak zaharra izateko dira 0. Zan edut, kausatibo bat dagor, ra artizki hori dauka, euki, baina hemen, bueno, aldaketa batzuk pairatu dira, eta forma oso modernoa da. Beraz, honek ez du balio konparatzeko ezerki. Eta edozen kasutan, zatik eta bera ere gaizki dago. Orduan, antzeko gauzak ikusiko genituzke hor bat urrengo adibidean. Alegia hor, adin, euskarazkoa eta iberierazkoa, euskarazko hiri eta iberierazko hiltir, edo garai batean infamatu izan zen iberierazko gudua deizdea eta euskarazko bastaki gudua eriztea baten ustez edo horrelako zerbait konparatuko gabe. Akatsa daude era guztietakoak. Batetik esan nahiak gaizki daude, beste alde hori forma gaizki daude, forma modernoak dira, analisia gaizki daude, maileguak beste batzutan, en fin. Akatsa zerrenda luze badago eta bide batez zerrenda horreko inziditzen du linguistika historikoko eskuliburuetan mundu osoan barrena egiten diren utxekin. Campbellen liburu hartzen baldin baduzue, esate baterako, ikusiko dituzue hemengo hutsak eta, bueno, alde batetik lasaitu egiten zara, ze konturatzen zara, beste toki batzuetan ere astakeriak egiten direla. Kontua da zergatik. Esan dut, gure aurretik pasatu diren guztiak ez dira izan batzuk bai. Batzuk izan dira astakirten desintekoa, baina guztiak ez. Orduan, asuntua da zergatika. Edo, zer egin dugu guk olako kastigu bat merezitzeko. Orduan, asuntoa da, hemen, txate baterako nolako gauzak, bueno, berdin-berdinak ez, baina Xujar bezalako batek bagin zituen antzeko zenbait. Eta Xujar bere garaiko hizkuntzalaririk oberenetariko izan zen. Romanistikan. Ez da beste alorra zuten. Orduan, hemen zer gertatzen zen. Bueno, helburua konfunditu direla. Hau da, ongi eratutako familietan, helburua ez da hizkuntza horiek zerekin gehiago ahaidetu ditzakegun, baizik eta konparazioaren bitartez, familia bat eginaz edo ez eginaz, gehiago jakitea hizkuntza horien egiturari buruz eta historiari buruz. Orduan, ni dakidala, euskara beste hizkuntzaren batekin aidatzen saiatu direnen artean,
Ez da, inor helburu horrekin mugitu. Euskarari buruz gehiago jakiteko helburu horrekin. Uste dut, bide horretatik, joan gaitezkela nahi dugun ezain urruti, oso interesgarra izan liteke, baina ulertuko duzue, gutxienez ofiziokoen artean, pragmatismo minimo bat, alako egoismo ongi interesatu bat, bueno, defendagarria dela. Hau da, egin dezagun euskalariok ere beste toki batzuetan egiten dutena. Esate baterako bada anedota bitxi bat, Praskek hil baino pare bat urte lehenago jaso zuen Davidson delako baten mezua, bideotez argitaratua dago, esaten zuena gutxi gora bera horrelako zerbait. Euskarak airea ditu, noski. Ze gainera, aireak ez balitu oso tristean itzatek, ez da? Bueno, Traskek emantzizkion zenbait erantzun. Eta, karo, erantzun bat ni faltan ikusten duena da, aizak, konfunditu inaiz. Lehiatila hau ez da psikiatriakoa. Hau beste bada. Alegia, sentimentuak ia bakarrik, edo konpainia honean, ibiltzea munduan, hobeto den, eta bat, sentimentu interesgarriak dira, baina ez daukat ezer ikusirik linguistik historikoarekin. Eta ez dut ezer ikusirik batez ere, konbaraketa linguistikoaren funtzioekin. Bueno, zoazte, esate baterako, urren gorrian bi C5 delako. Hortan egiten, adibidea, motx-motxean zertuko dut, azalduko dut. Uste dut, interesgarri izan litekela, zertaz hitz egiten ari garen, apur bat hartzen bateko. Dakik izuen ez batzuek, bueno, zera, hizkuntza semitikoak, arabiera edo, zera, erraiera eta beste asko, soilik kontsonanteak idazten dira. Vale? Eta beraz, literak hor dira kontsonanteak, funtsean. Eta esaten da, hizkuntza horietan triliteroa, hiru kontsonanteetakoa dela, horietako erroa. Bale. Badaude bestelako erro batzuk ere, alegia luzeagoak, eta orain interesatzen zaizkidanak dira, laburragoak. Gutxi izan arren, hemen ere badira, bilitero badirenak. Batzuk dira horren orketaren bat izan dutenak. Beraz, behik esplikatu daude, ez dut inigo problemari planteatzen, hau oinarrizkotzat hartzen. Baina badaude, aditzar batzuk, onelako badirenak, eta ezin atera litezkenak beste dute. Beraz, semitikoaren barnean, badago arazo garrantzitsu bat bere berreketari dagokiona, zeri heldu behar diogu, honi, ala besteari. Bueno, bada hipotesi genetiko bat, semitikoari buruz, eta da, hizkuntza amitikoak, hoiekin lotuta daudela. Hizkuntza amitikoetan, erroa da biliteroa. Ez hiru, baizik eta bi kontsonantetako da. Orain axola zegunerako kontua da, hauetako batzuek, aurkitzen ditugula hemen. Ezkerreko bi kontsonanteetan semitikoz. Beraz, baldinetan, mundu guztiak hori ez dugu onartzen. Baina baldinetan, amitikoaren bilitero hauek, beste hauekin berdinduaz, erabaki albaldin badugu, lehendik semitikoa zeukan problema hau, ia aukeratu behar zuen, hirukoa, alabikoa, nabarmena da, amitosemitikoa familitzat hartzea eta konparazioa begitea aurrerapen badela eta argitasun bat gehiago dela semitikoarentzat. Bale? Zuri behitzez horrelakorik iztugu ez euskal fonologian, ez euskal morfologian, ez euskal sintaxian, nidakidala aurkitu euskararekin egin diren konparazio genetikoen bitartez. Besterik dira, mailegaketak eta zerak eta beste. Ari naiz, etzin hizkuntza berdinetik
atera nahi diren zeren bitartez. Familien bitartez. Bueno, egon dira, hor irun, daukazue, irua, iru abi, irua iru, egon dira metodo alternatiboa planteatu izan dituztenak. Horietariko da glotokronologia. Hau da, metodo alternatiboa zei. Bueno, konparazio egiteko, gutxienez, 19. mendearen azken erenetik, bada, mundu guztiak diferentziekin, baina mundu guztiak metodo konparatu ohikoa ditzen duena. Lege fonetikoak eta horrelako kontuak erabiltzen dituena. Bueno, izan da jenderik, hori gutxi etxita aurrerago joan izan duenik. Da, esate baterako, glotokronologia da horrelakoa, orduan, bueno, horre, bigarren mundu gerra ondoren, ikusten dute Suarezek eta beste zenbaitek, bueno, ba, aurrerapen ikaragarria, gertatua zela arkeologian, eta, bueno, inguruko disiplinetan, bueno, zuei ere ezagun izango zaizuen, karbono 14 delako horrekin. Horrekin, datatu egiten dira, datazio absolutuak ematen dira. Eta artean, hizkuntzalaritzan datazio absolutuak gutxi ematen zen. Bale? Artean eta gero. Orduan, honen bitartez, saiatzen dira, hizkuntzara eraman da, jakiten, zenbat urte edo zenbat mende diren, bi hizkuntza edo gehiago banatu direnetik. Hor, lehendabiziko taulan duzue, euneko eunetik, euneko laro eta bitartean gorde dutenek, leksikoan, leksikoaren zati jakin batean, ba horiek dialektoak izango dira, gutxiago gorde dutenak, euneko laro gaita batetik, euneko gaita masira, hizkuntzak izango lirateke, edo hizkuntz familia txikia, familia romanikoa eta horrelakoak, eta hortik bera, ba, noski ahaidetasuna izango litzateke, urrutiagokoa eta hizkuntza horien arteko distantziak ere handiagoak izango lirateke. Bueno, horri buruz, urrengo horriaren hasieran, daukazue Koseriuk idatzi zuena, ez dute hori osorik irakurriko, baina, uste eta azkenengo esaldia, frantsesa, suahilia, bezain urruti egonarren askorentzat, uste ulergarria dela. Alegia, gutxi gora bera esaten zaiguna da, glotokronologiak laguntzen gaituela soilik, azkenengo esaldian, faltsutasun eta absurdotasun matematikoki perfektoan aritzen. Zene da, metodoak ez duela ezertarako balio. Gorago esaten den bezala, zenbakiek ez dituztela ideia faltak estaltzen, eta zenbakiek egitu duten bakarra dela salatu, bueno, dauden ideia eskaz hoien absurdotasuna. Zergatik da hori absurdoa, bueno, ba, hizkuntzan ez dagoelako onelako konstanterik. Legia, ez dakite, inglesaren kontsonanteak egon litezke temporada batean bater aldaketari gabe, eta gero, berroi damar urtetan goiti bera da. Edo, gertaliteke, euskal aditzarekin, ezagun den bezala, bueno, ba, 1500 eta 1600-tik 1600 eta 1800 bitartean, Lizarra eta Xularren artean, ikaragarrizko aldaketa egotea, aditzean, eta 1600 eta 1800ko Xularren aditza eta gaurko lapurtar baterna, hortxe. Hala, diferentzia, baina diferentzia txikia, beraz, esan nahi du, ia 400 urtetan, gutxiago aldatzen dela, hemen, 1600 urtetan baina. Beraz, nabarmena da, ez dagoela konstanterik, ez fonologian, ez morfologian, ez sintaxian, eta gainera, horrelako konstanteren bat, badego, norbaiten aurkeztuko balu, zaila izango litzatekeela, konstante bera, aurkitzea modulo guztietan. Hizkuntza batean, eta, noski, gainerako hizkuntza guztietan. Beraz, honek ez dauka oinarrerik eta zeraren Koseriuren hitzak ez dira ez dira aingo gorrak. Baldin mazuazte, hor dauden, tartean dauden adibideetara, adibide horiek hartu ditut, zera Tobarrek eta egin zuten lan batetik, eta dira, hain justu Tobarrek konparatu zituen Euskara eta beste
7-8 hizkuntza, batzuk Afrika iparraldekoa, beste batzuk Kaukasokoak eta Siberiakoren bat. Bueno, egia esan, ez zituen bakarrik euskara eta hoiek konparatu zituen hizkuntza guztia beren artean. Beraz, hemen jendeak bakarrik begiratzen die euskara nola gelditzen den, ez dakiz erekin, baina bibliografia linguistiko universalean tobarrena da saio oso markatua. Nik ez dut ezagutzen linguistika serioan inor konparatu duenik inungo asmo defendagarrirekin Kaukasoko hizkuntza bat eta hizkuntza semitiko bat. Ez dut ezagutzen. Zain, nik ezagutzen dituen aldizkarietan. Beraz, ez da bakarrik gaizki atera zirela euskarari buruzkoak. Ezke, desbideratuta zegoen sistematikoki guztia. Euskarari buruzkoa eta bestea. Esango nuke gehiago bestea. Baina, bueno. Beraz, zehar bideak eta lako atajuak eta bastira izaten oso onak. Hor, laun dauzkatzue ba, jendeak berreketa normalean nola egiten duen. Mary Hasek badu liburuxka oso interesgarri bat, duela 50 piku urte ateratakoa, 1979an, eta hor esaten dizue, bigarren ahapaldian, daudela nolaztai lau bide berreketak egiteko edo lehendik egina duen berreketak aldatzeko. Nik uste dutena den, banalitezkela bitan. Alde batetik jarriko nuke lehendabizikoa, alegia eskura daukagun materialaren interpretazio berri bat, hori da bat, eta besteak dira material gehiketak guztiak. Dela hizkuntza aide berriak aurkitzen direlako, dela aitzin hizkuntza aideak aurkitzen direlako, dela mailegu zaharrekin jokatzen delako. Lehendabizikoan da, en fin, norbaiti agertzen zaiola ama Virginia edo bera nahi duena, eta esaten dela izuko zapeste modu atrein behar dira. Baina, lehengo materialarekin. Eta, aldiz, hau daude aurrerapenak, material gehiketarekin. Gure kasuan, material gehiketa bat ezin daiteke izan, inundik inora ere, ez da izan mintzat orain arte, hemendik aurrera ikusiko dugu, baina esperantza gutxiki. Ez da izan beste hizkuntzaren bat, aidea dena aurkitu delako. Bai izan da, eta oso garrantzitsua, mailegu zaharren erabilera. Michelinaren berreketa estandarrean, hor zein daukazuen berreketa estandarrean, eta bueno, bere eta ondorengoen lan guztian, maileguen analisi sistematikoa ezinbesteko izan da, eta oso aberazgarri izan da, eta orain dira, nahiz eta funtzean Michelinak horre lurita masazpi aldera esaten zuen, ja atera ziteken gehiena maileguetarik aterea zegoela. Hori da bat, beste era bateko noski, material gehiketak izango lirateke aurkikuntza, lekukotasunen aurkikuntza. Lehen aipatu dut Akitanierarena, jakina, Akitanierak eramaten du 1545-eko muga, 1500 urte atzera. Historia aurrera eramaten du 1500 urte atzera. Badaude beste aurkikuntza batzuek, hain aparatosoak ez direnak, esate baterako Araban egindakoak. Arabako lekukotasunak dela landu txirena 1562 testu bat, hiztegi bat, printzipioz Gasteizen egindakoa funtsean. Michelinak argiteratzen eta aztertzen duenean 1948an, nire ustez bazkenengo 150 urtetako aurkikuntza filologiko eta aurrerapen linguistiko diakroniko importanteena da. Ondoren, Lazarragarenak ere, bultzada handi bat ematen dio, agian ez tamaina hortakoa, baina ez gaitezen engainatu. Aitzin euskararen berreketan, batak eta besteak, ez dute oraingoz askorik zehatu. Egin dezakete, bai, agian, mesede handia, beraoko adapatea, zantzioz, aitzin euskara, agurian baldin badago, eta hemen berago, baldin badago, euskara bat izarra, zenbat eta zainendik urbilago gelditzen diren lekukotasunak aurkitu, bueno, orduan, honi buruz ideia garbiago bat izaten lagun gaitzaketan. Baina, ba, bestea, urrutixeago gelditzen.
Bueno. Zera... Mary Hassen horra ipatu ditudan ikerketa bide horietarik, esan dudan moduan guri funtsean maileguena eta lendabizikoa alegia eredu berriak tokatzen zaizkigu. Beste alde batetik, esan hori da, barne berrerek eta, hau da, hizkuntza bakar batekin egiten dena, tokatzen zaiela euskara bezalako hizkuntza isolatu egin. Bale? Hau ez da guztiz egia. Ez da guztiz egia bi aldetara. Barne berrerek eta kontrajarri hori da konparaketarekin. Orduan, konparaketa tokatuko litzaieke familiak dituzten hizkuntzei, hizkuntza romantzei, hizkuntza germanikoei, bestelakoei, eta aldiz gurea bezalako isolatuei bakarrik barne berrereketa. Esatu da bezala, hor arazoa daude bi aldetara. Hasteko, barne berrereketa egiten da familia duten hizkuntzetan. Zu jakin nahi baldin baduzu, nolakoa ziren dardarkariak milata berreuneko espainolean bat testuak ikus ditzakezu. Baina 800. Urteko espainolean ezin duzu testurik ikusi horretarako funtzia. Orduan, zer egiten duzu? Bueno, egin zen ezake noski konparatu frantsesarekin eta katalanarekin destekiz erekin. Bale. Egin zen ezake ere konparatu latinarekin. Baita ere. Baina normalean, filologo gehienek egiten dutena da, barne berreketa. Baina atzerantz jotzeko hizkuntza batean, lehendabizi, hizkuntza horri berari begiratzen zaiot ez beste. Baita ere, gailurrera iritsi zarenean, egin indoeuropeera iritsi zarenean, eta agortu dituzunean, latina, grekoa, sanskrito eta beste, hemen, bere baitatik, gogora zaitezte lehen esan dugula, edozein hizkuntzak, edozein garaitan, lehenagoko beste batzuei buruzko informazio ematen duela. Beraz, horre bai. Jakina, teknikoki, indoeuropeera hizkuntza isolatua izango litzateke. Baina, hizkuntza isolatu bat, konparaziotik sortua. Beraz, konparazioaren gainetik oraindik barne berrereketa erabiltzen. Beste kontua. Famatua da, alderantzizkotik. Konparazioa dagoela bakarrik ezerarentzako. Ez da, familia dituzten dintzat. Beraz, euskararentzat ez. Hori delata, famatua da, meieten esaldi bat, ba, Michelenak gaitzitsi zuena, meietek esaten baitzuen, hor bost A baten daukazue, konparaketa izanik historia egiteko forma bakarra eta euskarak estuelarik aiderik ba, aurkitzen ezten bitartean ezingo dela euskararen historiak egin, ezta? Orduan, horri Mitxelenak erantzun zion eta sarritan guztiok aipatu izan dugun esaldia da ez dela egia, euskararen historia noski dokumentuen gainean egiten dela eta en fin, laburra de luzea izango dela, baina historia hori horre existitzen dela, ezta? Kontua da, nire ustez, meietek esan zuen aztiro xeago irakurrira dela. Meietek hor bi baldintza jartzen ditu ondori hori ateratzen. Bat da, euskarak ez duela aiderik. Baina hori baino lehenago ematen du beste bat, izan litekena faltsua edo ez. Baina baldintza bat dena, bere azken epairako. Eta da, euskara nola ezten aldatu lehendabiziko lekukotasunetarik, eta gainera nola ez duena aiderik, orduan, hau, dira bat ebatera izan diren gauza. Bueno, Hasek aipatu dituen bideoietaz kanpo bada meieten diktun bat, Michelenak sarritan errepikatu izan duena, gure artean da, arrazoi guztiarekin, eta da, nolazpait konparatistak, eta oro bat, hizkuntz historialariak, bi oinarri ditu, da biak aditu erabili. Batetik, alduen teoria linguistikorik oberena, eta beste alde batetik, alduen filologiarik oberena. Beraz, hobekuntzak egolitezke bi aldetetik. Baina, biak izan behar dute, punta-puntakoak.
Hori Mitxelenaren beraren obran nabarmena da. Guk hartzen badimu fonetiko historika baska. Berak horrek batzen du, gabelez geroztik, lega bera erkatzen da, bere gura erkatzen du, oitamar urtelenaoko, barrago urtelenaoko gabelen liburuarekin, ezta? Eta, su jarten, eta beste batzuekin, eta esaten du, claro, geroztik, teoria pixka bat aldatu eginda, pixka bat ez erabat aldatu zen. Baina ez talde batetik, Mitxelenak, filologo bezala, gabele baino, habilidade eta ezagutza gehiago zuen. Nolazpeta zen, bi gauzak biltzen dira iraultza hortan. Eta gero ere antzerari izan da. Ni zerbait gehiago ere, bukatu askoteko nahiko nuke ezeatu, este aipat. Lega, gehiagitan kontrajartzen dira gure artean filologoak eta hizkuntzalariak, normalean noski kontrajartzen direnean gauza hauek, norbaite pentsatuko luke, bezala, logikoki goian gelditzen dira linguistak, eta beraxiago gelditzen dira filologo, langile, simpatiko, baina, maila, pixkat eskaxiagoko hau, ezta? Bueno, ikuspuntu hori, Italian filologiari buruzko liburu asko dago, normalean, oie, testu kritikako liburuak izaten dira, ze filologiaren oinarria testu kritika da, Alejandriatik aurrera. Eta, bueno, han, ez hizkuntzalari eta filologoen arteko erlazio txarroien, bezik eta kritiko literarioen eta testu kritika gileen arteko erlazioak aipatu dira, ezta? Han, testu kritika gilea izaten da, langile zintzo hori, ezta? Bestetarako balio estuena, eta aldiz, baumen dira Italia aldean, bakarek Italian, ez gure artean, jakina, ikaragarrizko inspirazioarekin kritika literario zerutiarrak egiten dituzten. Dirudinez, harritan, aurren daukatena ere irakurri edo ulertu gabe. Orduan, hori simple egia da, sarritan gertatzen baita, behin baino behiotan gertatzen baita, hor sortzi a zazpin daukaztuen bezalako konturik. Kasu pertsonalak aipatzea ez da izaten oso zera, baina, bueno, barkagarri izan behar. Nik eman nuen 1982, baina ez nahi gogoratzen zen, denbora pixka pasatu da. Horra gertzen den egitura bezalakoak bilatzen, irakurri nirelako Mitxelenari testu arkaikoz basko zen, bitxia zela egitura hori. Oda, agartzen zela Bizkaiko dotrina batzutan, San Pablo eta San Pedro esan beharrean, San Pablo gaz Pedro hori edo horrelako goza. Edo, mendeukazuen bezala, zera arrasateko horreketan, beragaz presebalen kaltean. Ez da beragaz zegoen eta gero presebalen kaltean, bezik eta da, gaz hori ulertu behar da eta bat balitz bezala, asoziatibo hori benetan eta koordinazio marka bat, eta beraz ulertu behar da bien kaltean. Beraz kaltean da ekizena eta kaltean da presebalena. Bale? Eta horrela gainerakoetan ere. Biz gloria aitea egin semearen zat, urrengo esaldian horreztago eztabaidatu beharrek. Da biz gloria aitaren zat eta biz gloria semearen zat. Hor, kanona oso garbia da. Baina, eta agertu beharrean agertzen zaigu kin. Bueno, horrekin eman nituen, esan bezala, ez dakizan bat hilabete, ura argiteratu zen, angelitu zen, eta, bueno, lehenago eta ondoren ere, gramatikagilei dakidelarik etzien zirpin handirik egit, zen, lokal filologist baten eginkizun egiteriko. Handik urte batzutara, 2008an, Jesu Antonio Zize zalantzak zituen balada bat ia benetazkoa zen ala ez. Legia, bazen tipo bat, Benson deitutakoa, hiperkritikoa zenbait gauzakin, esaten zuen balada bat falsifikatua zegoen. Bueno, hori posible da, esate baterako bat dauden 19. mendeko Anibalen kantua eta beste zenbait, falsifikazio oso simpatikoak, eta posible da.
Kontua da, Antonio berak ematen zituen hainbat arrazoi literarioak nolazbait esan, historikoak, hori zail egiten zutenak, baina, aurkiziteke hor daukazuen azkenengo esaldi hori, Urtubiako alabari tokatzen zaiona, jauna otoi indazu amaren biziarekin aitaren libertatea. Behar bada, harin irakurtzen badin badugu horreztako zerrarrar horik, baina astiro hau irakurtzen badin badugu, kontutan izan da baladeetan zein den ohitura, eta badagoela ohitura ikustu errepikatzeko zera. Hau, nolazpai, beste egitura batekin, balada baten hizkuntzan izango litzateke. Jauna, oto egin dazu amaren bizia, eta aitaren libertatea. Beraz, emistikio bat errepikatzen da, gero eta dator, eta horrelako zer asko daude, eta gero zabaldu ditu. Bueno, hemen, eta erabili beharrean, kin erabiltzen da, soziatibu erabiltzen da. Horna barmena da, honelako ezer ezin zuela asmatu, 1820 aldera, inork balada batean jartzeko. Ez baitzen agertzen, inungo gramatikatan, eta ez baitzegoen inor horrelako ezer zekien infantzik katzen ibiltzen. Kasu honetan, behintzat, ez da horren zerik. Baina interesatzen zaik urruko kontua, hor oraindik testu kritikan ari baikara. 2008-erako agertua zen 2000-garren urtean, ez da zen delako baten hizkuntz tipologia bat, munduko hizkuntza guztia banatzen zituena bitan. With languages eta and languages. Ordon badaude eta hizkuntzak eta kin hizkuntzak. Berez, tipologia gehienekin gertatzen den bezala, historiarako horrek estiburu zandirik egiten, berez. Bakarrik, esan nahiko luke, adibide hobek gehitzen diren aurrien eta gehitu egin dira, ze Lazarragaren abezalako aldaerak eta ateratzen dira, esan nahiko luke, ba, euskara agian lehenago ez orain den bezala eta hizkuntza ertxia, baizik eta kin hizkuntzaren aztarna batzuk edo ere bazituela. Bale? Asuntoa da, urruteago duela ez da zen. Eta hor behian, jartzen dizkitzue, pare bat orokortasun, guiz hizkuntzekin zer gertatzen den, kasuari dagokionez eta denborari dagokionez. Hurra, berak esaten diguna da, guiz hizkuntzak normalean direla, edo joera dutela izateko, denbora gabekoak aditzean eta kasuri gabekoak izen sintoma. Hau ere, agian ez da izango beste mundukoa, baina hau da, beste froga independente bat zer ikusirik ez daukana, beste berrereketa batekin eta antzerako zerbaitetara eramaten gaituena. Badira, pasarte labur batzuk lerro batera iristen ez direnak, trasken, 1987ko lan batean, eta Ricardo Gomezen, 1984ko batean, hola, arrapataka esaten dutenak, beste asuntu batzutera zikoazelako, beraz, garai hartan aditzak ez zuen personari. Egia esan, geixiago izan badute, esan guztuten, ez zuen personari, ez zuen denborari, ez zuen modurik, eta ez zuen aspektorik. Eta jakina, hori beste bide batzuetatik atera zuten bai trasket eta baita rekarra. Beraz, berreketa baterako, ba, holako kontu bat ez datorkazi. Zer proposatzen ari gara, honekin bai bukatuko dut, beraz. Berreketa misto bat. Alegia, Michelinarena, aduna zen barne berreketa non etzen benetako barne berreketa. Egia da, bakarrik hizkuntza bat erabiltzen duela berreketa hortarako. Eta beraz, bere konparaketak, maileguen bitartez egiten diren konparaketak, ez dauka asmo genetikorik hizkuntzei dagokienez. Baina ez gaitezen izan sinpleak. Mailegututa hartzen den material hori genetikoki lotuta dago latinezko morfemekin. Eta baita ere, hizkuntza romantzetako morfemekin. Beraz, hizkuntza mailan etzen egiten inungo konparazio genetikorik. Baina ikaragarrizko konparazio genetikoa eta ikaragarrizko gramatika historikoa sortzen zen morfemen mailan. Horrek zekarren,
maileguetan ikusten genuena eta ikasten genuena eraman genezakeela hain justu euskara zaharreko material edo ondare zaharroka. Beraz, maileguak baldin baziren konparaketa hori mixto egiten dutena eta maileguak bukatu baldin bazizkigu ja, en fin, txoilo erabateko bezala, nola egin liteke barne konparaketa, barne berreketa hori aberazteko. Ba, noski bakarrik egin liteke teoria linguistikoa gehituaz. Aurrerapen guztiak, etorri zizkigunak, azkenengo urte askotan, noski batez ere Michelinarenak, eta ondokoak ere, etortzekotan, behar dute etorri, filologia, noski, sostengatu ez teigoaz, eta beste alde batetik, teoria linguistikoa momentuan dagoen oberena aurrera eramanaz. Eta gainera, batak bestea lagundu lezake. Honekin bai bukatuko dut, baldin bazoazte bederatzi A bira, hor arketuko dituzuen lehendabizi banbarako kontu batzuek, eta gero, adibide bitxi batzuk, oso, ez dakit dozena batera egisten diren, euskara zarrean, bakaribai, telefrenien sententziasek, eta horako besteren batzuak hartzenak. Hor, maiuzkuletan jarri ditu denak. Daidi eta leidi bezalako formak. Bueno, bire okate bukaera bat, di. Zerbait esateagatik, ba, hauek potentzial eta futuro artean abiltzala esango berdu. Bale. Ordan, bat imazuazteko ikora eta banbarakoa irakurri, ikusiko duzuen munduko hizkuntzen artean, ohitura zabaldu xamarra dagoela, gramatikalizatzeko, legia, marka gramatikal lehiakatzeko, to come, etorri, aditza. Ez zehazki etorri, baizik eta etorriren sinonimoa den jinen oinarrian dagoen din. Di marka hori, hain arraro egiten zitzaiguna orain arte euskararen barnea, oso adide gutxi dira, amasi garrotan dagoak, eta, en fin, nundi datorren euskararen barnean, konturatzen garenean, alegia, edin, en erroarekin baduera zer ikusia, eta ikusten dugularik edinen erroak, edini da okion tukoma ditzak eta euskan gramatikalizazioa kontuan barrena, konturatzen gara, ba, ez dela batera erraroa, tukoma ditzak, hain justu futuro, potentzial, urruneko goza bat, balio bat izatea. Ba, menutziko dut, zer esan bezala ez dago azte bete, dira bete, eta, en fin, eta, bueno, bera fonologian gaitza, fonologia historikoan, eta bera aurkeztuko diguna pixka bat euskararen hotxei buruzko azalpen interesgarri batzuk, eta pixka bat euskararen munduko hizkuntzen artean ere kokatzen den azalduko dut. Eskar Borja. Ba, bueno, azteko eskarrak enbat behin izkiet, Borja, Ekaitz, Oien Beratko jendeari guztiei, horako, bueno, nola bat esan guztuera egiten dugun aurkezpen bat egiteko aukera batean gatik, ez? Azken finean, nire aurkezpen honek bi helburu ditu. Nahi izan pizka bat fonologia eta fonetika zer diren, zaharrera txorra, horretan asko sartu gabe, baina bueno. Pizkat ikus dezazuen zer egiten dugun, fonologia egiten dugun, ez? Pizkat gainetik eta oso modu zunen. Eta modu berean nahi duke euskarari buruz hitz egin, ezta? Zer den berezi edo zer ez den berezia euskararen hortzen artea. Bueno, eta azteko hizkuntzari buruz hitz egin nahi duke, ez? Zer da hizkuntza? Hizkuntza da, gu pertsonak daukagun komunikatzeko modua. Nola baita zen. Ugaztunek ere komunikatzeko, eta bak, beste animaliek ere komunikatzeko moduak dituzte. Baina ez dira gure metodoa, bezain, nola baita zen sofistikatuak, eta kompleksuak. Bueno, garai batean ugaztunek guztiek, komunikatzeko alden ugatu bat zuten, eta evoluzioak ekarri zuen sistema kompleksuagoak sortzeko aukera, nola baita zen.
gaur egun sortzen ditugun kelimen gehiengoa komunikatzeko hotsak dira, nola baita zen. Inork ez daki zehatzmean zer gertatu zen, ze puntutan, zen momentuan eta zeri ezker, aldatu zen komunikatzeko sistema oso primitibo bat, zein eta, bueno, janari, sexu eta txaiei buruzko horroak, nola baita zen, ez, sortzen ziren mezu labur eta zehatzak komunikatzeko, no? Zehatzak ez ziren, baina. Behar besteko zehaztasuna zuten mezuak. Eta momentu batetik aurrera, ba, giza hizkuntza bat sortzen da, eta gauza asko zere konplexuagoa komunikatu ditzakegu. Hala ere, badakigu zerbait munduko hizkuntzei buruz, eta ez da gutxi. Eta badakigu zergatik horietan, esate baterako, hotz zenbait, beste asko, baino asko zere normalagoak, ohikoagoak diren. Hotzak sortzen dagoan, bueno, azteko, hemen diapositiba bat jarri dut, nolabait esan, uste dut hau ezagutzen duzuela, ez, den dabeziko egunean zerbait itxerien zuen nekaitziko ni buruz, uste dut, ez dut gogoan zer zan zuen, beraz, zergaitik daude munduan horren besteko hizkuntza. Bale, ba, nolabait esan hizkuntzak aldatzen direlako. Hizkuntzak aldatzen dira etengabe, hizkuntzak aldatzen dira egon. Horrek zer ekartzen du, ba, nolabaiteko isolazioan bizi den gizatalde batek, belaunaldi gutxietan berrikuntza asko sortzearen ondorioz, hasieran nahi baduzue dialekto eta gero hizkuntza berri bat izango du beste ingurukoekiko erlazioa nolabaite zen zabalduz doan inia. Ez? Beste inguruko hizkuntzek edo genetiko kilotua dauden hizkuntza, gero eta antz gutxiagoa daukate, gero eta berrikuntza gehiago sortzen diren enean hizkuntza jakin baten barruan. Historia denez gero 7000 hizkuntza inguru sortu ditugu. Baina badago, arazo nabarmen bat munduan gaur egon, bueno, arazo nabarmen pila da, baina hizkuntza daritzan, hizkuntza heriotza da arazo nabarmen bat, ezta? Hizkuntzak etengabe hitzen ari dira mundu osoan zehar. Badakigu mundu globalizatu batean bizi garela, denok ingelesak ekin behar dugula, eta bar. Baina hori dela eta askotan, norberen hizkuntza ahaztuz joaten da, urrengo beranaldiei ezailako irakasten. Bale? Justo Euskal Herrian hau ez du desan behar, denok dakigu. Baina asko, seguruenik ezin duzue imaginatu zelako arazoa den hau munduko leku askotan. Aita ama askok ez dute pentsatzen haien seme alabek beharrik dutenik dena delako haien hizkuntza berezko hizkuntza, ez hizkuntza indigena nahi duzuena ikasteko. Eta ondorioz, pues, ez da dit, Mexikon, espainola baino ez da irakasten. Eta ez dira beste bertan dauden ondak hizkuntza irakasten askotan. Ba, bueno, horri buruz, ba, kontzientzatu behar balitzateke jende asko, guk ez, badakigu lan handia egin dela, eta hemen zaudeten guztiok pentsatzen dut hau jakingo zuela, baina, bueno, kontua da, egun bat urteren buruan, pentsatzen dela 7000 horien erdia, baina ez direla erratu. Beraz, hau oso azkar doa. Eta, hau ez da. Bastante arraroak, ezta? Eta, bueno, horren
hartzean arrazoi bat dago, batez ere zergatik daude horren beste hotz munduan behin eta berriz zergatzen zizkigun. Bueno, danok hitz egiteko erabiltzen dugulako materia eta bera. Vale. Hizkuntzen hotzak mugatuta daude eta mugauek bi dira nagusiki. Gizakiok sortu ditzakegun, ebaki ditzakegun hotzak eta entzuterakoan labete zan, ulertu edo ezberdindu ditzakezun, ditzakegun ezberdintasun fonikoak. Esan bezala, gizaki guztiok minia, Espainiak, ahots kolesturak eta belardiak ditugu eta hauek antzekoak dira bai hemen, bai Afrikan, bai Amerikan, bai Antartean. Beraz, hizkuntzen artean ez dago horrenbesteko ezberdintasun fonetikoak. Gauza bitxiak daude, leku gutxietan sortzen direnak, itzaien modu horri buruz, eta gauza oso normala daude, nolabait esan, ia hizkuntza guztietan daude, ezta? Baina, honek dituen arrazoiak ez dira jainkoak inposatuak, bueno, agian bai, baina fisiologikoak dira ere. Hizkuntza bakoitzean erabiltzen diren hotzak, nolabait esan, mugatuak dira. Eta ez dago hizkuntzarik zeinek haien hiztun guztiak ebaki ezin ditzaketen hotzik duen. Osea, hizkuntza bakoitzak dituen hotzak, hiztun guztiek edo gehienek, ez badaudakate horako arazo fisikorik, sortu ditzakete. Hemen ikusten duzuena da IPA taula, International Phonetical Alphabet, eta zergatik erakutsi nahi dizuet hau, bueno, ba, agian inoiz ikusi ez duzuelako, asko bai ikusi izango zen duten noiz bai, baina igual nabaitek ez, eta hemen ikusten dira, azteko beltzez ikusten dira ezagunak eta deskribatutak gauden hotxak, bale? Simbolo bakoitzak hotx bat dauka atzean, errepresentazio eta errepresentazio grafikoak dira hotx jakimentzako. Eta hor gutxiago ikusten diren horiek ez dakit ikusten dituzuen, baina horiek dira posibleak diren, baina oraindik onartuak ez dauden hotxak. Beraz, horiek ere soinu posibleak dira. Eta agian urrengo errebizioan horietako zenbait beltz egongo dira. Honekin zer erakutzen nahi dizuet, zenbateko barietatea daukagun, ez? Guk ahoskatzerakoan zenbat gauzen egin ditzakegu. Hizkuntza bakoitzak zenbait egingo ditu. Baina gizaki guztiek, osea, gizaki bakoitzak munduko hizkuntza bakoitzako norbait hartuak guzti hauek egin daitezke. Eta ez dira gutxi. Batez ere daukagun ezta, aparatu mugatu hori kontutan hartuta. Hemen bokalak, jakingo duzuenez, espainiolez, euskeraz, gutxienez euskara batuan, eta bost bokal baino ez dira. Baina bitu zenbat bokal egin daitezke. Beste hizkuntza batzuk, inglesa kasu, askoz bokal gehiago erabiltzen ditu. Hemen duzue, euskaraz erabiltzen ditugun hotzen tabela. Ikusten duzuenez ez da horren zabalari. Ez ditugu horren beste hotz erabiltzen, baina ez da hotzen du, badira zenbait. Eta berri hori hau euskara batua da. Eta zenbait euskalkietan beste hotz ezberdin asko erabiltzen dira, euskara batuan ez da horrenak. Iparraldeko euskara batua da, hau hemen jarri dudalako, baina euskara batua. Hemen gaur asko, gaur eta aurrekoan ere asko entzun dugun hitz bat isolatua hitza, ez da? Isolatu hitz horrek atzean dakar askorentzako euskara hizkuntza bitxia izatea. Bale? Zertan dira hizkuntzak isolatu? Bueno, pentsatzen dut diak egingo duzuela, baina nolabait esan, familia, ezaguna ez duten hizkuntzak, hizkuntza isolatuak dira. Eta Europan ez daudenez, ba, euskara bat batean ja arraba da, ezta? Eta denok esan behar dugu euskara arraba dela, edo nolabait esan
hori uste da, baina ez du zertan, ez? Aurrekoan izan zen, ez, eta Josebak erabar izan duenez, ba, hizkuntza isolatuak ez dira horren arraroak, ez? Munduan asko daude, eta hori erakusteko, Ipar Amerikako mapa erratzen dizuetona, zeinetan, agertzen diren, ba, 28 hizkuntza isolatu edo ez zailkatu bakarrik Ipar Amerikan. Gero erdi eta Hego Amerikan dira bezango dira, baina nola bitzen konparatzen dugu. Europan euskara baino ez, baina Ipar Amerikan, Ipar Amerikan, 28 bat hizkuntza isolatu edo ez zailkatu dagoak. Grisak, eta, oza, gris ilunak eta gris argiak dira hizkuntza isolatuak. Ilunak dira isolatuak eta argiak dira zarkaturik ez daudenak. Eta berriro gueltako nahi zorain, beste arrarotasun hori edo arrarotasun fonologikora, ez? Zeintzuk dira agian euskaldun zenbaitek ezagutzen ez ditugun euskararen hotzak. Ba, H, esate baterako, ez, jende asko, igual, ikas, filologia, hizkuntzara ditza sekulan ikasi ez dutenak, ba, igual ez dute jakingo, iparraldeen H hori ez dela muda, edo, ez, ez dela H mutu bat, ez dira, egiten dela, eta zuberoan ez delako, U, zeigarren bokal bat dutela. Horrekin batera, erronkariera zegoenean eta zuberera ere, bokal sudurkariak daude. Ez da, frantzesean ere topatzen ditugun bokal horiek. Lehen da bizi, atxeri buruz, edo jari buruz itzeri modut, euskara bat hori itzek idazten dugun, hotz bat da, baina egualdean ez dugu ahoskatzen, ez da? Hala ere, iparralean esan bezala ahoskatzen da, eta beste segmentu bat da, beste guztiak bezala. Eta, bueno, euskara bat hori ez da leku guztietan idazten. Itz hasi iran eta bi bokalen artean idazten dugu soilik. Baina ere, iparraldean zenbait kontsonanteren ostean ahoskatu egiten da, hotzago, ez da? Adibidez zenbait ekarri ditut, lehendabiziko bi taldeak euskara batuan agertzen diren atxe hori dira, ez da? Itz hasi dakoa, hasi ego iguin herri edo hasi ego iguin herri, bokal artekoa, ahal, egun, txahal, ohol, baina baita ere, kontsonante ozen baten ostean agertzen direnak. Hauek ere bada diparraldean, baina euskara batua nolaketezan adautzeko orduan ez ziren hizkuntzen zartu. Ez dakit zergatik beste norbaitik aldetu behar dizue. Arjaba, ilhun, zenjar, unhurri, erhastun, urge, adibide, zerbait dira. Horain hau esan dudala, konturatu naiz, lehen ere ez duzuela zer galdetu, niri nahi bat didazu Mosku eta zerbait galdetu, ba, eskertuko nuke, hola, pixka dezatzatuko nuke, ere beraz zain. Nahi duzuten, bai? Bezan, arrede, bueno, iparraldean da, hausetzen da, baina ez da, oso zaito gutxik asoetzen du, iparraldean ere gaur egun, ozea, nire ez da egiten guna, ez da egiten guna guetan, ozea, bat eskundiak badira da, jarenak ez egiten du, eta oso jende gutxik asoetzen du atxean. Euskara batua zitze egiten badute, bai, iparralde zabal batean ere, ez du ez da bakatzen, baina beste leku askotan hotz normal-normala da. Argi dago diferentzia batean dagoela, eta Lapurdiko kostaldean ez dela egiten emeretzigarren mendetik. Baina horrek ez du esan nahi beste lekuetan ez denik egiten, ez da ere, vamos, zuberoan sistematikoki erabiltzen ez denik. Bale? Gostatu? Bai? Euskararen hotza handi bat da. Bai? Nik beti adela bat ikutzen dute buruei eta hausera. Benetako euskararen hautzak zentzuk ziren, zer honek gaur egungo iztunen artean topetan duz. Ez? Esan gure dut. Aha, eta horrein, frantzes doinu dokien eta guk hemen gazteraren doinu. Zertxuzu? Bai. Lan duen gengun, geure benetako doinu edo? Hizkuntzak lehen esan dudan bezala etengabe ari aldatzen. Beraz, gauzak galdu behar dira, ala behar ez. Bai hemen eta bai beste edozein hizkuntza. Eta nola baita esan, gaztelerak
ez zuen gazteleraren influentzia izan, edo, eta atxe ere galdu zuen. Beraz, bueno, ez dakit zeren ondorioz galdu izan zen. Argi dago, eragin bat egon dela, baina nik ez dakit horren ondorioa den, edo ez, atxe hori galtzea hegoaldea. Egia zen, ikusita, edo, mitxerunak ikusi zuen ez, zelan lehen da bizi, Nafarroan galdu zen, ez, hots hau, ba, agian esan daiteke, Nafarroako romantzearen ondorioa dela, ez? Eta eragina berez ez dela espainiola, baizik eta romantze horrena, eta bat. Edo zein kasutan, gau, nik ezin izango dut euskararen hotz inventario zaharren bat berreraikin, ba, hori egingo banu jalanik abe geratuko nintzatekelako, eta jokera ere, eta rendik gauza zenbait egin behar ditugu. Baina, bai aurkeztuko ditudala lehen zeuden eta orain ez dauden hotz zenbait. Beraz, bueno, bada zerbait. Beste zer? Ez, ez esan bezala, iparraldean ez ezik hemen ere erabiltzen zen, ja, edo atxe. Eta herriaroko dokumentazioak erakusten du. Arabako leku izen zenbait agertzen dira euskaraz eta atzez beterik, 1025 urteko Done Milanako Reja de San Millanen. Vale? Hemen ikusiko dituzuen adibide hauetan, argi eta garbi Arabako izenak dira, eta atzez josita daude. Beraz, ba, hemen ere, bazi, orain iaia, esan bezala, ari dira, zezagertzen iparraldetik ere, baina, 11. mendean oso normalak ziren. Vale? Adibidez zenbait hartu ditut ba pixkat nolabait esan erakustearren zela behin eta berriz agertzen diren atxe hauek, ezta? Euskara modernoan ez dago hitzik zeinak bi atxe dituen ez bada konposatu bat. Hemen hitz asko konposatu pinta izan gabe atxe dituzte. Da beste batzuk ba bueno, bai konposatuak dira, baina ere atxe dituzte. Ez dakit merezi duen adibide guztiak irakurtzea, baina bueno, leku zenbait oso ezagunak dira. Ez dakit azkenengo hau ez Gasteiz. Ez dakit zenbatek imaginatzen zenuten Gasteiz esaten zela lehen. Nola baita esan, datu kurioso bezala, ezta? Edo Adurtza, Adurtza da nibizi nahi zen hau zoa, ba, Adurtza ja. A kurioso da. Edo jagurajin bezalako zerbait, ezta? Jagurajin ere nire nire gratzea pixkatik. Eta ez daukala arabierarekin zer ikusirik. Ez daukala zer ikusirik, ez da? Zinekin? Arabierarekin. Ah, ez dut. Ez, a ber, bueno, txantxetan edo ez, almohada eta olakoa gazteleran bai datozela arabieratik du, baina bueno. Bai, bueno. Ez, edo bai. Bai, esan bezala, baina guazko daude euskaraz, baina normalean pentsatzen dugu, ez dut hizkuntzalari gehieno gauza bera pentsatzen dugula, arabieratik datozen hitz gehienak ez bada guztiak gaztereratik datozela. Osea, arabieratik hasiera batean, baina gaztelearen bitartez hartu direla euskarara. Beraz, kontaktua arabierrarekin izango zen oso murritza. Izan da zen. Bueno, beraz, aurrera egingo dugu, ezta? Ja, ikusi dituzue izen zahar batzuk. Beste hor zuaz, lehen aipatutakoa U. U, bokal biribildu aintzinatu bat da, ezta? Nola baita esan, bokal kardinaletik edo ateratzen dena, bokal kardinaletik ditzen ditugu AIOU, ba, hau pixkat, hortik ateratzen den bokal bat da. Eta, bueno, zubereraz oso normala den bokal bat da. Eta, ebe, esaten duen bezala, U gehienak U bihurtu ziren. Horrek zer esan nahi du, ba, gauzak nola baita zen aldatuz joan direla, baina momentu batean U, U baino asko ziren normalagoa zen zubereraz. Vale? Eta horrendik ere, pentsatzen dut, gehiago gongo direla, baina ba, gauzak normalduz doaz, eta aldaketa da izkuntzaren barruan, etengabe. Hori eramaten baduzu etxera, nik pozik. Hizkuntzak etengabe aldatzen dira. Eta beste euskalki zenbaitetan ere erabiltzen da, baina bakarrik frantsesezko maileguetan. Beraz, ez da gauza bera.
Vale? Lapurteran edo nafarreran faktura, kandidatura, numero, bezalako gauzak daude, vale, konforme. Baina, zubereraz, non nahi dagoen, hotz bat da. Euskal hitzetan eta kanpokoetan. Eta beste hauetan bakarrik mediokoetan. Eta, gainontzeko euskalkietan, egoateko euskalkietan, ez da horrelakorik gertatu, eta ondorioz ez daukagu, seigarren bokalago. Eta zubereraz, izan dezake, zera, asko jelaten de, era inagatik edo zer. Bai, jakina, jakina. Nik artikulo bat dut honi buruz, eta egia esan, bai, nik esaten dudana da, gaskoierak eragin bat izan duela. Eta pentsatzen dut eragina konplexua izan dela. Izan dela nolabait esan, urte askotan zehar bi hizkuntzak leku berean hitz egin direlaren seinale edo ez kontaktua izan dela orokorra eta luzea denboran zehar. Eta horregatik ez da bakarrik maileguen bidez hartu lapurteraz eta basenafarreraz bezala, baizik eta euskararen barruan sortu den hotz bat da. Zubereraren begira ezin daiteke izan maileguen bidez hartu denik hotz hau. Baizik eta kontrakoa, euskararen barruan sortu dela nola bait. Euskararen arau bereziekin. Izan ere, distribuzioa ezberdina da, hotz hau agertzen ez den lekuen distribuzioa ez dago askoieraz. Askoieraz edo nola gara daiteke. Eta zubereraz murreztapen batzuk ditu. Beraz kontu konplexu gara. Baina bai, askoierak eta kontaktua zer esan bat dute hotzonen zorretan. Bueno, esan bezala gaur egun zubereraz baino ez ditu... Horain bokal zubekari buruz egin hori. Eta, bueno, zubererak baino ez ditu gaur egun, baina erronka geraz ere bazeuden, berrezen duan bezala, eta bizkaieraz ere bazeuden gutxienez 17. mendera arte. Naiz eta hauek ere, ba, pixka distribuzio ezberdinarekin agertzen dira, zubereraz eta bizkaieraz, baina hau ere konplexua da, eta nahi dut nola betezan irudi orokor bat aurkeztu, eta nahi zartuko jakimin ikaragarria ez baduzu. Pentsatzen dut, beste zenbait euskalkietan eta ziurrenik gehienetan egiten zela noizbait. Baina dokumentazioak ez du argi erakusten. Ez daukagu dokumentazio nahikoa euskalki guztietan olako zerbait ziurtasun batez esateko. Baina esan dezakegu ez eta horretarako, bizkaiera zeudela, esan dezakegu erronkaiera zeudela, eta argi eta garbi horretik gaude ez euskalki zubertarraren izkera guztietan, baina zenbaitetan oraindik gordetzen dira. Naiz eta batzuetan gordetzen dira eskatu dira. Eta berri noz, unkitu dut, botoi, hori. Bate bat dizu berri noz handu ikutzen da, ja. Ah, bai? Berri noz erretik. Bara, ja, ez. Zuberera hau dago, ez da? Hau dira Euskarren Euskalkietan dinak. Hau da zuberera, eta askotan aipatu duenez, ja, honezkero, pentsatzen dut usteko duzuela, ba, gauza ezberdin edo kurioso ginen dituen Euskalkia dela, eta pentsatzen dut gola dela, gutxien ez aurrego. Baina, orain aipatu ditugun hotz hauek egiazki bereziak dira, eta bakarrik da Euskaldun gehienon impresio. Ba, esate baterako atxe ez da zuen berezi bat. Atxe oso normala da, munduko ezkuntzetan, eta egia da frantxez edo espainiolez ez dagoela, baina esan bezala espainiolez egon zen, eta gaskoieraz ere, eta oso hotz normala da. Hala ere, bueno, badaude euskaraz bereziak diren zenbait gauza, baina hauek ere ez dira U bezalako zerbait, ez da? U bezalako bokal bat ez da oso ohikoa munduan zehar, baina oso ohikoa da Europan. Eta hemen berri ere kontaktuaren kontuan sartzen gara, ez da? Zergatik munduan ez da horren ohikoa, baina bat batean, ez dut esan nahi arraro bat denik, baina ez da bat ere ez da ohikoa. Baina bat batean, Europako mapa bat hartu, eta hemen nik ona, U hori agertzen zaigu hizkuntza guztietan.
osea, bata bestearen nolabait esan kutsatu balitzu bezala, ezta? Batetik bestera. Ez dakigu non hasi zen, bueno, izaten da igual, ari zen bizera eta bat, ez dakigu. Eta, bueno, ez dut baterako inglesa ez dut sartu, gaur egun ez delako, baina egon zen inglesez ere. Inglesa arren egon zen. Beraz, bueno, ba... Europan oso normala den oso bat da. Azkenengoz, bokal sudurkariak. Bokal sudurkariak ere ez dira bat ere bereziak. Sudurkaritasuna da, nola baita esan, bokalen ezaugarri, bigarren mailako ezaugarri normalena. Eta zerbait gehitzekotan sudurkaritasuna behitzen zaio, eta ez esate baterako brizi boiz ditzen dugun edo azperik eta edo lako zerbait. Ez, normalena da, sudurkaritasuna behitzen. Beraz, ba, gauzari korokorrena da. Eta hemen mapa bat dugu, munduko mapa bat dugu zeinetan ikusten dena, baina ez dakit zakar nahi dudan, zeren pentsatzen dut interneten sartzeko 5 minutu hartuko dizkigula, beraz igual amaieran eko duzu ikusi jarriko dizuet. Ez dut ezan, baina ordenagailua oso geldo bada, sentitzen dut, batzuetan holako gauzek aurkezpenak kolabilatzen dituzte pixkat. Esan bezala, espainolez eta euskara batua ez daude, baina frantsesez eta portugesez, bokal sudurkariak, otsu normalak dira. Zer da berezia munduan, eta, bueno, berezia ez, arraro-arraroan munduan, bokalearen sudurkaritasunei, sudurkaritasunari dagokionez. Ba, nahi gabe esan dudana ez da, sudurkaritasunak pluralean. Balantlako txinantekoak, bai hori hizkuntza bat da, bi sudurkaritasun mota ditu bokal oralez gain. Ez dakit kapaz naizen hau egiteko, baina ha bezalako zerbait, ez, orala da, ez dauka sudurkaritasunik. Gero, ha bezalako zerbait, pixkat sudurkaritua da, eta ha bezalako zerbait, guzti sudurkaritua da. Hau munduan horren arraroa da, non bakarrik ezagutzen dugun hizkuntza horretan. Ez dakigu beste hizkuntzaren batean nolako oposizio bat existitzen den, baina adibide hau ezaguna da, erabiltzen dugu Lady Faudetek, erabiltzen dugu Greitzek, eta igartuak ere noiz baita entzun dut igartuari, Iban igartuari, joan den hilabetean egon zen izlariari. Eta ezaguna da oso arra da erako, ezta? Guri askoetan kostatzen zaigu frantsesez, frantsesen zuten dugunean edo frantsesez egin dugunean, bokal bat sudurkaritzea, ez dago, hizkuntzan ez dagoenez ezberdintasun hori, sudurkari edo ez sudurkari, bagian kostatzen.